Gaur egun, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 13.500 nagusi jubilatu daude diru-sarrera bermatzeko errentarekin beraien pensioak osatzen dituztena. De hecho, diru-sarrera bermatzeko errenta kobratzen dutenen artean 25% nagusiak dira, jubilatuak dira. Eta hauen artean, egoera lazgarrena emakuen artean ematen da, ze kopuru horren bi herenak emakumezkoak dira. Gainera, legeak agintzen duena, baino 300 euro gutxiago kobratzen ari dira, Mendia eta Urkulluk pentsioen osagarria murriztu dutelako. Hau da, benetan dugun argazkia, eta iruditzen zaigu, onartezina den argazki bat dela. Eta iruditzen zaigu, ez dagoela, ez dela zilegia, aitzekia jartzea, eskumenen inguruan ezin dugula hau edo honi buelta egin. Guk uste dugu, badugula, gaitasuna herri honetan, gure nagusientzako gutxienezko 1.080 euroko pentsioa ezartzeko moduan. Hau borondate politiko kontu bada, eta guk borondate politiko hori badugu. Euskal Herria Bilduk uste du herri honek aurrera egiteko tresna burujabe guztiak eduki behar ditugula, izan behar ditugula. Eta horien artean noski sartzen da gizarte asegurantzaren kudeaketa zuzena. Eta hori Madrilen etengabean burrukatu behar da. Baina bitartean 1.080 euroko pentsio horiek Jaurlaritzaren aurrekontuetatik bermatu behar dira. Beraz, konpromisoa hartzen dugu. Alde batetik, 1.080 euroko pentsio minimoa bermatzeko, miseriazko pentsioekin amaitzeko, eta euskal pentsio sistema publikoa garatzeko. Horretarako, gizarte asegurantzaren transferentzia lortu behar dugu, eta hori Euskal Herria Bilduren lehentasunen artean jartzera, konpromisa hartzen dugu. Bizitza duinak hori eskatzen du, eta gure nagusien aldeko konpromisoak hori eskatzen digu.